Susto ederra hartu zuen asteartean saiobenteko Bidebarrieta baserriko Emiliak. Arrastiko seiak aldera tximista batek baserriko teilatua jo eta barru-barruraino sartu zen. Kalte materialak bai, baina Emilia onik atera zen. Ikusten duzuen ez dagoeneko konpontzen ari dira Bidebarrieta baserria Emiliaren etxea asteartean tximistak jo zuen etxea. Zorionez Emiliak nolabait ere lauanketan etxetik ateratzea lortu zuen, hori bai eraikineko kalteak handiak dira. Baina zu Emiliaren bizilaguna zara, injustu ere bere parean bizizara, esango zenuke egun horretan asteartean bereziki gogor jo zuela ekaitzak hemen? Bueno, ni justo nintzen etxien egon, baina bai, segidu heldu nintzen eta nire arreba gozan etxien. Eta zaban hori, ba, derrepente esplosio handi ba bezala izan zela. Eta batzuk esaten dabe, ba, hiru tximista josi zela, ez? Bi hemendik gurran, eta bat justu ba, Emilian teilatu gainean. Eta ikusten da, kalte handi ze, ez? Suerte ez da pasago zebez, baina, bueno, pasago alzan, ba, bertan geratzea ziku. Mertxe, haze sustoa Emiliari pasazaiona? Bai, itzela. Itzela sustu, eh? Ze, bera etxien onbirxe baina ganera, eh? Bera etxien. Eta sustu ondize. De gero galdakanera eru bela, eta mojeta, mojetan bierren jeku da. Eta mojak eru bela, mojeta gara juntzala. Ati bezin zabaldu, klaro, golpiaz, bolonkia eute gatu. Horrek esan digutenagatik, familiarekin dago Mallabian, ez da? Bai, Mallabian errena deko. Da, semetxoa deko. Baina semi ebi hiltzan bedarrena, eta gizona bai, seme bi, gizona eta nebi, tanak iltsako zen, pekarrikatu. Eta orain hau tximistarena? Bai, hori ba, rematada. Rematada. Men ondoan transformadore bat duzue, ez dakit horrek zer ikusirik baote duen, ba, tximistak gehiagotan jotzeko. Ba, esaten dabe, ez urte askotan dago transformadore hori hor, eta bai, tximistak, hombre, guke diretamente ez dugu ikusi sekula jausten, batzuk bai ez esaten dabe. Baina, bueno, gero urrengo egunean ekaitza pasata gero, ba beti Iberdrolako kotxiek beti dauze konpontzen eta esaten duzu, ba bueno, ba jauzi da hor tximistan bat, oso zer, baina bai, bai, esaten dabe atrakzio bat edo daukola. Transformadora horri indeko lako hori izeleke, eh? Izeleke. Transformadorak tiretu ikotza. Emiliaren baserritik gertu dauden eliza eta komentu honetan tximistorratzak daude, horregatik bizilagunek ez dute oso ongi ulertzen gertaturikoa. Eliza dau kilometro bat eskasera eta konbentua beste 500 metrora eta bai, hor bizak egonda, ba, ez dakit, zelan, bueno, azkenean izango zen handi bat eta ba, erori da, ba, toko dan lekuen. Bai, raru da, baina transformadora aurri indeko lako tiretu ingotza. Zuei kalte materialik eragin dizue? Bai, auzo da nien, pasau da, ba, guri, por ejemplo, kalefazioko kalderako elektrizitateko asuntoa, garajeko atea, telebista bat. Auzoan elektrizitaterik gabe ere egon zineten ordu batzu ez da? Bai, eske justo gero ekaitza jarraitu iban, eta gabeen komplikagoen zan, ze txingorra eta denbora txarrakin, ba, eurek langileak ebili ziren horre topau ezin da nundan aberia exaktoa, postetik postera, atzera, aurrera, eta bai, egon ginen ordu batzuk elektrizitate barik. Ingo bala, tximisti, ero trumoia joko bala, eta bat, eta beste, ez txingorra eta etxa eben, ez da. Baina, hain bestera inoko, ezken du pentsau. Ingo banik. Baina, isa izan hain, zarata ondize, milorre da, milorre baten da. Dudarik gabe, susto galanta Emiliaren zat guk espero duguna da, lehen bailen errekuperatzea. Berriztik, Lierni Agirrezabala, Euskal Herria zuzenean.